txorienetarrak, ongi etorri gurera, eta bai, bakigu, atzoko ahosapai gozoak hor dauzkazula oraindik, oroitzapenean, baina gaur bihurrikeri bat imarut. Ez da nire kulpa, Biteli? Bihurrikeria? Bai, ze hau, kuadriakoa daukat, Beñat López, asko maite dudana, baina, gustatzen zaio hau Indiara hainbat aldiz junda lanean, eta esan zian, badago jatetxe japoniar bat Bilbon, eta prestatzen dituzte tripakiak kurrietara. Eta esan zian, bai, etxera eramateko aukera dago, eta ekarriko izudute poltsatxo batzuk, eta ekarri zian utzean ontziratuta. Eta esan, saiatu behar nez. Hau izango da nire berzioa. Saiatuko naiz, hau ez da jatetxeko errezeta ez daukat nik. Berak esan zian, saiatu naiz jatetxean galdetzen ez diate, eman? Osa, probauzen itxun guztau jatzen da esan ziren. Guztau jaten, esanen, nik ingo dudaz. Eta hartu dudana da, tripakiak egoziko itxun normal, eta gero ingo dudana, olako kurri saltza bat ingo du, oiasko kurrierare olako zerbait prestatzea, baina, ja espezia ezberdinak ekarri ditut, eta guk egindakoa hasieratik hautza erabili beharrean, ingo du olako saltza bat. Hau, lehengoa, honekin hasikoa. Eta, ensalada bakarrik letxuga eta kipulanak eta tomatearena bakarrik ez dira, ez, Patrik? Ez. Aukera gehiago daude. Aukera gehiago dauz, eta badau kalabazana. Kalabaza herriana da nik egingoten izango da, burrata apurtxo batekin, lehengunean sare sozialetan konpartiru nauen, eta gure jefak esagoztan, oie, honek itxura hona dauka, ekarriko zu programara, eta nik, esan aben, egin biko, eta orduan, ekarri dut talde osoan da. Oso esanekoa garen ez, esaten digute, hau prestatu gara, gu prestatu egiten du, eta nola prestatuko dugun? Horrelaxe. Tripakia laukita moztu, lapiko askarrean sartu, kipula bat bertan ipiniko dugu, urarekin estali eta 40 minutuz egosi. Bitartean, baratxuria eta jengibrea birrindu ingo ditu ekilore olio pixkatekin, pasta bat lortu gara. Lapiko batean espezia ezberdinak olio pixkatekin infusionatzen jarri, eta kipula txikituta gehituko dugu erregoste. Tomatea era berean moztu eta bere erregostera. Jarraian, kurri eta baratxuri pastaren goiaraka bat gehitu eta utzi dena egiten. Gainerako hautzeko espeziak salda pixkatekin nasi eta hori ere gehitu. Kurri saltzari jogurra gehituko digu, oiasko salda pixka bat, eta behin egin da dagoenean birrindu eta tripakiekin nasi ondoren jateko prest. Orduan, horrelako zerbait izango da hemen, espezia arraro ezberdinak ekarri dut, kardamomo beltza ekarri dut, berdea erabili izan dugu. Hau da, antzin lorea, dala azkenean olako intxaur muskatuaren kanpoko euskola biltzen duena. Orduan, olako zerbait zaporetxo ingo du, baina zer egiteko? Tripakiak. Hemen dauzkagu, moztu ditu ja batzu dagoeneko, gaur egon egia esan tripakiak ordini lortzeko zaila izaten da, harakinai abisatu behar izaten zaio denboraz, ze izaten dituzte ja normalean egosita, eta ez egosita bakarrik, baizik eta ja saltzan prestatuta eta inok ez ditu egiten. Orduan, tripakiak nik zautzen du jendea lehen etxean garbitu izan ditut, gaur egun ja ez dakit ino garbitzen dituen, aukera dago honek egosita, ero garbiak erosteko, garbitzeak lana badauka, baina, zuen aragategi holan konfidantzako arategian eskatu, eta lapiko askarrean esan dagoa, kipula batekin, 40 minutuan egosita izango ditugu, eta ero nahi duzuen saltza, nik esan dagoa gaur kurriera izango da, baina bestela hemen klasikoa, txorixua, urdaia, bizkaitar saltza pixka bat, tomate saltza pixka bat, eta... Hortan bai, espeziako lan ez, arategizan arabera, espezia desberdinak eta izate dituzte, arrasaten ni epaile bezala egon nintzen olako tripaki lehiaketa baten, oindara pare bat urte, eta horrezkero errepikau izan da, eta hortan guk kasunetan debagoienako arakinak hurbiltzen ziren, da bakoitzak eskaintzen zauen, bere tripaki errezeta, eta zauen nivela. Asko aldatzen ziren batetik bestela, Patri, ero antzekoa ziren gehienak. Batek, botatzen zen tomate saltza gehiago, bestien zen nabarmen haua bizkaitxar saltza, batek holan probau gaben da, bat zauen superespeziatu holan milua botatzen zotzen bebai pila bat, orduan, badau desberdintasuna, eta pai maikide beste bat, izan zen, justo arrasateko eskina tabernako Jabia, eta berak gainera eskaintze ditu tripakixak domeketan, pintxo edo tapa, errazillo bezala. Eta esaten dau, gaztaten dan lelena. Beraz, pentsau, ematen da gaur egun
ez dira tripakixak hainbeste kontsumitzen edo, ja, bueno, ez dira hainbeste behintzat arategixetan erosten edo modaz pasatu diela, baina gero, taberna batek eskaintza ditu domekan, eta edozein pintxo baino lehen, urdai azpikoana baino lehen, tortilla baino lehen, dana baino lehen, hori gaztaten da. Eta segatxi dan, azkenean jendia ez daurako hain oitxuta edo, ez ditxula, hainbeste jaten, nun zehose berezixa oso berezixa bihurtu dan. Egun berezi baterako, ez? Gaina hori, taberna hortan izan duzu, bakarrik asteburuan jartzen dituzte, ez? Hori da. Orduan, besteak astean zehar izango dituzte. Hori da. Eta egia da, tripakeak eta lako gauzak, barrenak eta esaten diena, ero maite dituzu, ero ikusi ere. Hor, ez dago, erdibideko ez dakit inor ezagutu dudan inoiznik. Hor jentea dago, ero ezin dituenak ikusi, ero, bueno, kiloka jango zituenak. Eta gu hemen txorien gara, kiloka jaten ditugunak, guk barrukiak eta olakoak maite ditugu, honek izaten dire behi, txerrixa eta arkumian, erraiak, organuak eta barruko beste atal batzuk, normalian biztarako, esaten dabe, eta usainerako, igual oso atseginak ez dienak, baina gero zaporez benetan bikaina diela. Normalian txukalaritza tradizionalakin oso relazionatuta dauz, eta bebai ekonomia xumelekin. Lehen esaten zen, ziela atalik merkienak, eta orduan, holako etxe humiletan ezagutu dana, hau da, gurian, Euskal Herrian, nik uste dut, etxe isadanetan, ezagutu izan dela. Baina hori, lehen garai batean ez dalako ezer botatzen, eta hau jatekoa zen, eta errezeta on askoak izan ditugu, lako gauzekin, eta txokuetan, eta beti izan da, tripakixen eta erraien errezetak beti izan die gurekin. Baina egisa da, 80. hamarkadatik euren kontsumoa asko jeitsi dela, azkenian, hau da, aurre iritzi kulturalengatik, gure bizimodua bebai aldatzen dalako, ez daukaulako igual hainbeste denbora honek kosinatzeko, eta bere denboria bie dauen, eta, jendiak beste gauza batzuk jate ditxulako. Orduan, egisa da, sektoriak inbertitu dauela pila bat, honek, ez dakit, modan berriz jartzeko, edo, salgai egoteko da jendiak kontsumitzeko, eta horregatxik esan duguna, gaur egun arakinak eta aukitzen dabe kristoneko plater prestatuak, goxo-goxoak, piper betiak, aragi bolak eta holan euren produktuekin egindako gauzak, eta horrein tartien, barrukiak, eta tripakixak. Orduan, nagixa emoten botzueko sinatzea, nik errezeta hau jarraituko nagoen, kurri erara, baina bestela, jakin ez, Bilboko jatitxe baten badauela salgai, eta bestela, zuen konfiantzako arakinien. Hau bada gauza bat, onlako gauzak, hau da barraskilloa bezala, Patri, ez? Konfiantzako toki batean bakare jate dituz, ez? Bakizula ondo garbitzen dituztena, ondo mimatzen dituztena, eta jendea bestela, elako kin esaten dute, nik ezen, nik bakarri trepakek horkoa jaten ditu. Beste bat ere ez du probatzen, eta barraskilloekin da olakoekin bardina gertatzen, ez? Nik eragixena da, barrukiak nutrizionalki bebai zailkatzen dira bi taldetan da, aragisa bezala, badauela aragisa txurixa eta aragisa gorrixa. Barrukixetan bebai, bi multzotakoa dauz gorrixak, izango zienak gibela, giltzurruna eta bihotza, hone die kalitatezko proteinak, daukie burdina, da A vitamina eta D vitamina, eta honek, aldea konparatu aragi gorrixakin, ez? Noiz behinka janbidienak, baina, nutrizionalki oso osua dienak, eta gero txurixak, gaur erabiliko ditugun tripakixak, honek kriadiak, potruak, alegia. Barrabiak, garunak eta olakoak. Eta hone die kolagenuan oso aberatsak. Eta komenigarrixak. Nutrizionalki oso interesgarrixak bixak. Bueno, Patri, espeziakin goaz. Esan dako, hemen oliba olioa jarri dut, saltza iteko gero kipula eta tomatea eta hemen botako dut. Orduan, kanela alar bat, lau batea tal, kardamomo beltza. Kardamomo beltza da fuerteagoa aragitako kurrietarako erabiltzen da, guk hemen behin baino goietan ikusi diguzu hau berdea. Eta hau dala gozoagoa, leunagoa eta hau gozogintzan erabiltzen dela gehien bat. Bi hiru botako izkegu, hiltzeak pare bat, eta bereziak gaurkoa, hemen txorienen inoz ez duguna izan, hau izango zen, hemen daukagun anzin, manzir lorea, hau dala azkenean, intxaur muskatuaren kanpoko aldea. Orduan, hau erabiliko du, eta honek infusionatzen utziko ditu hemen poliki-poliki, eta jungoena da kipula txikitzen, eta hemen erregosten jarriko ditu. Gero, baratxuriak, esan dago, hau da, beraiek indian erabiltzen den pasta bat, baratxuriak eta jengibrea. Robotean sartuko dut,
eta hauek ondo berrinduko ditute kilore olio pixatekin, eta ero koiaraka bat emango dit, eta horrek ere bere potentzia de indarra emango dio, noski. Eta hau, zigorrak erabili dauen maziz lorea, berez lore bat ez da, saltzen dituzte holan lehorrak, bueno, ez dakit, emate dut gehiago sustrai bat edo, eta hau da Indonesia Moluka uhartean bada olako zuhaitz batzuk, deitzen diela moskatak, eta bertan dau fruitu bat, holan txurixa izango sana, eta barruan dau intxaur muskatua, fruita horren barruan, baina intxaur muskatua baulan inguratzen, babesten edo besarkada bat emoten, badagoelako lora gorri bat oso politxa dana. Orduan, hori iten dana da hartu, lehortu, eta hori da zigorrak erabiliko dauen espezia. Beraz, urrutiraino joan gara, osagai horren bila, eta kardamoan bila da, berez, errezetak mereziko dauen seinale. Biteli, eta orain, aurkitu errezetak, zeolako poltsatxo bat daukat, maziz lorean, eta hori erabili egin behar da. Claro, holakoek erosten dituzunen ezin dala gutxinak erosi, orduan nik behar dudana oso gutxi za, baina, bueno, hemen dauko poltsatxo bat, orduan, otu behar zaigu beste errezetan baten ero sartzea, eta ziurre erabiltzen dela, horre, bueno, azkenien, intxaur muskatu erabili aldan, edo zein errezetan erabili alda infusionatzeko esne bat, gero bexamel bat egiteko hartu, eta jake daukagun esne horri bota, lore hau, eta ero utzi irakiten, tapa jarri, eta ero horrekin bexamelain, da orduan, intxaur muskatuan zapore antzeko emango zio. Oso, no? Beraz, iten baditugu kroketak edo, igual esnea bebai horrekin infusionatu. Eroira dugu, bai, froga ingo dugu, eta berre, gero esango izugu, ze maiz lortzen dugun. Igual idazten dut, errezta bat, kroketana, kroketak oiaskoak kurri erara, eta igual esnea horrekin infusionatzen dut. Bale. Beraz, abixako zut eta... Poltza hor dago espezien artean, orduan, lasai erabili. Kipula txikitzen. Bota. Ez, hori gertatzen da, osagai askokin, hemen esaten dut zuegu, igual, misoa erosi. Da gero esatu zu, baina, ze demonto itxabandik misoakin errezeta honen ostien. Miso sopa egunero. Miso sopa egunero, baina bebe heldozu, ez dakit, entxalada bat ontzeko erabili, maonesa berezi bat eitzeko, ez dakit, gaieta batzundako, miso gaietak hemen egin ditxu gutxi horien. Eta, moliz lorakin, bardina. Zuek, zalantzarik aukitzen badozue, osagai konkretu batekin, nun gehiago erabili, idatzi e-mail bat, txorien erabildua eitb.eusera, eta guk, eskerazkoz lagunduko dugu. Ez dakigu ezer hortaz, baina ikertuko du. Hori da. Ikertuko du, zeur. Goma xantana, lasai, nik ere esan, hainbat errezetatan, sartu alduzu goma xantana loditzeko erabili alda, testurekin jolasteko. Kontestua, alesek karteltxo bat jarri osku, goma xantana erosi dauela, eta ia zertan aldauen erabili. Pizza hori bat eiteko. Pizza hori bat erabili ez dakit. Nik askotan osagairekin baina holako sukaldaritza molekularrak eta horrek goma xantana da horrekin, nik hortan enazapea ditua. Baina gero egia da, sartzen sarean, interneten da. Errezetak goma xantanarekin, eta pila bat hartzen zaizkizu. Orduan, izaten baduzu eta aukera, badukazu, eta zuek ordenagailuak intrebeak ez basa dute, galdetu zuen, etxean inguruan gazteak eta ibiltzen dira, eta trebeagoak izaten dira, eta gaur egun nola iten du jenteak, iari, adimen artifizialari galdetzen dio, eta zeiunatako izkizu, hainbat eta hainbat errezeta, edo modu erabiltzeko hori. Hor daukazu. Hori da, gaur egun, jende askon lagunik onena. Nik, orain, ez dut hartzen ohitura ibiltzeko hori, onartzen dut, enaizela sartzen inoz, daukat, aplikazioa eta sartuen enaiz egiten, da egia da, bilatzailean sartzen dudanean zerbait aurkitzeko, negargurean gabiz. Bilatzeko sartzen aizenean, hor ja adimen artifizialak ataratzen dizkizu hor gauzak hor. Hemen dauzkazu izan alda ontarako, edo erabili hau, eta berak ekartzen dizkizu, Enabil erreztakin emozionatzen, tipula indartxua etorrik jaku gaur. Bai, sentitzen dut. Labana ez dut ondo zorroztu, eta azkenean labana ez dagoenean oso zorrotza, ur gehiago botatzen du, eta negargura gehiago ematen du. Hori da. Eta negargura ematen dagoenak, da tripakixak hainbeste ez kontsumitzia. Segisa da, lehen esadotzuet, nutrizionalki oso interesgarrixak die, eta elikagarrixak bebai, baina ezin diebe asko kontsumitu aztien zier, ze, badauki gantz saturatu asko, kolesterol desente, adibide holan botatzeko, 100 gramo arkume garunetan, dauz 2000 miligramo kolesterol, baina geixau.
Beraz, osasun kardiobaskularratik apurtxo bat flojo basabitz, ez datorkizu bape ondo. Gero, aurdun bazauz be, gibelak, naiz eta burdinetan oso aberatsak izan, kaltegarrixa diez, A vitamina gehiago dauki, orduan, gibela be, igual ezin da holan pila bat kontsumitu. Orduan, dana bere neurrixan. Zuek badakitzue, txorienetaz fidatu baino, hemen gu barriketan ibiltzen gare, baina zuen medikuei galdetu, eta arek emongotzu aholkurik onena. Entzun dugu telebistan komentatzen dutela hau agian ez dela oso ona osasuntsua. Bueno, zuen medikoak esango dizue, gomendioak emango dizue berritxu. Hori da. Nik hemen, ikustu zuek, berrinduko dut pixkat hemen nahi duguna da olako pasta bat lortzea, olio pixkat gehiago botako diot, eta izango da, pasta hau erabiltzen dute, hori, gero koiaraka da bota, eta hemen gehitzen duzuna da, baratxuria, eta jengibrea, eta orduan, zerbait oso indartsua. Hau, euneko derrigorra ez da, nahi izan eskero erabili, eta bestela ez. Eta gaur egun, zer erresa da, kurri hautz horiek ere biltzea, ze gaina gaur egun kurria jenteak horri deitzen dira, baina kurria berez da, saltza diren gauza guztia die Indian, Patri? Eske kurrian temak bauka bere mamia, Mundu bat. Ze kurria berez da, olako osto bat, zuaitz batetik ataratzen dana, antxe kari deitzen jakona, kari hau da oso maitakorra, eta berez da, zuaitz baten ostua. Berez, garai baten itxen zana da, zuaitzan osto hori asko lehortu, txikitu, hautza bihurtu arte, hori beste espezia batzukin nahasi, eta saltzen zen olako hautz txikitxo bat. Eta hautz horrekin egiten ziren kurri errezetak. Baina kurri errezetak saltzak die normalian. Hori da. Ze espezia nahazketari masala deitzen jako. Hau da, horregatik entzungo zinuten garam masala. Garam masala eta guk ezagutzen dugun kurria berdina da. Kurri mota bada, garam masala azkenean, Osa, garam masala da kurria esatia bezala, sinonimoa dira. Baina guk Europan kurri bezala ezagutzen dugu eta Indiara baldin basoiaz garam masala bezala ezagutzen da. Eta gero guk kurrien artean ezagutzen ditugu desberdinak. Azkenean India oso herrialde handia da, beraz iparraldian itxuste kurri mota batzuk, hegoaldian beste batzuk, iparraldian, mendebaldian, ekialdian, da batzu die pikanti hauak. Beste batzuk daukie espezia mota batzuk, da holan ezagutzen ditugu korma, kurria, askotarikoak. Eta hor daude batzuk osoagoa direna, bestatzuk pikanteagoa, bestatzuk horren, ez? Badauz bindalu, lehen ezagutzen korma, tika masala, eta kurri desberdinak eta behai badauz. Orduan, kurri ostoan, hautsaz, aparte ze haukan kurri batek, normalean kurkuma izaten dau, da horrek emate dutza, guk bereizten dugun kolore horiska, laranja hori, haukitzen dabe silantroa, haukitzen ditu kuminoa, intxaur muskatua, eta olako hogeita bost espezia desberdin. Beraz, kurkuma haukitzen dagoenez, eta kurkuma oso ona danez digestiorako, eta propietate nutrizionala bitxunez horretarako, nik uste tripakixekin, dala, kombinazio bikaina. Ondo iosu. Kuminoa gaina erabiliko du baita ere errezeta hontan, orduan, tripakixak eta olako gauza badia pixat astunak diren zerbait, eta hontan, ondo etorriko zaizkigu espezia bai. Hemen, tomate itxusi hauek ekarri ditut, helduan behar nituen, askotan itxusia daude eta, baina saltza bat izango da. Saltzetarako eta olakoak, batzutan egoten diet tomate merkeagoak direnak, erosteko aukera, hauek itxusia direna, baliatu itzagun olako errezetak, olako tomateak eta erabiltzeko, Hau ensalada baten, ez. Baita erabili alda, baina nahi dut esan, tomate saltza bat egiteko, hartu eta erabili itzagun olako tomate itxusi eta ikutuak, kendu, gaizki daukana, baina gero beste guztia, hau bikain dago, Erabilileik, azkenean, tripakixen asmo bardina, ez dala ese botaten da, dan aprobetxatzen dela, barazkizetan bebai, batzutan bebai. Usain jo, Patri? Zerko, usain dantza daukagun hemen gure zurzuloetan. Eta hori ondiokan ez dantzazula bota jengibrian pate hori, da kurkuma da espeziak. Jengibria bota di, jakoian akada, gero doana da, beraiek egiten duten abaita irakurri dut hor, hartzen dute, eta ez erretzeko espezia bakizu botatzen ditu hemen, da erraiten dira, ez? Orduan, bada otruko bat, dala, hartu, espezia ezberdinak, kasu hondan guk erabiliko ditu. Piperrautz, mina, pikantia, koiarakada bat. Hau da, martorri hautza, koiarakada erdi bat. Hau da, kuminoa hautza, koiarakada bat,
Osa, ingozu zure kurri prestakuntza eta da propioa. kurkuma. Eta honi salda pixka botako diot, eta gero hori erabiliko dut, ona espezie saborea, eta salda pixkatekin, eukiten ditu, ore hori eukinda, ez da erretzen ainerraz. Espeziak eta hemen beti bakizu, botatzen dizkigu eta kontuz askarri bili behar da, bestela erre egiten direlako. Salda pasta bat edo. Pasta bat iten dugu, lortuko du. Horreka salda pixka eta aragi salda, eta horrekin ingo du. Ondo. Hau, martxan, 40 minutu, tutua igotzen den momentutik, ez badukizue lapiko askarra, ordu terdi, segun 2 ordu. Zuek jun behiratzen, bale? Ondo. Bueno, animalixen odixetatik pasauko gara etxien aukitzen dugun odixetara. A ber, grifoko urara. Bale. Segun normalien, egisa da hemen Euskal Herrixan, ez dakite herritxan arabera gertatuko da, baina nik behintzat beti erandut grifoko ura, txorrotako ura. Gure etxien beti. Beti? Ni botellako existien gustatzen. Ez, niri gustau baino, ez dakit, oitxuria gatxik izango da, baina egisa da, gogoratzen az, egualdera da Andaluziara joaten ginean oporretan, Salobreinara, han beti erosi bizan, alako 5 litrotako bidoi pare bat ila egunero, ez, danontzako. Baina, bai ala bai. Esnatzen zinen egarri, gaba baten, eta txorrotako ura eramizinu zetzauen besterik, eta niri gertatu jat esnia eratia hobe. Bai, saporia da, ez dakit, igual oitxura kontua da, baina gauzia da, hementxe, nik uste dut ur ona daukagula, baina bebai bizitza mikrobeanoz betea. Ez? Hori leku danetan. Washington Unibertsitatean ikerketa batek esaten dau, aurkitzu dituztela patogenoak dien bakterioak eta olako etxe batzun odixetan. Hau da, gaixotasunak eta sortzen dituztenak. Baina die oso kantitate txikixan. Beraz, ez tala zehozek keskagarrixa. Jendiak alatabe jartzeitu filtruak eta olakuak hori hobetzeko, baina ez da zehoze keskatu inbioskunak. Ze gaur egun egisa da, oso garbi heltzen dana, desinfektatuta, hiria hundixetan eta bebai garbitxu itxe dituztela, herri txikitxotan, batzutan, suertia dau da, igual mendiko ura daukatzu hurbil, baina normalian, heltzen dan urak tratamendua dauzkala, eta osasuntxua dela. Herri guztietan dago itxurriren batero, beti kotxe bat aldamenean, eta 3-4 garrafakin hartu eta betetzen da, eskemen gura da, ez dakizar. Eta hori egia da, oitxura handia dagoela, jentea, burni ura gustatzen zaiolako, guk Durangaldean burni ura pila bat daukau. Eta, gozat, burni urak anemiakin debiltzen badazarete, ez du balio zertako. Ni burniarekin baju biltzen itzen beti. Mitua da. Dietistari esan nion, gure inguruan burni ura pila. Hori ez du asimilatzen. Saporian igertzen da, baina bakarri. Baina bakarri saporian, ez. Eta hor inguruan, danetan gaude, guk egia esan, zorionez, nik esaten diot, horra, baino egiten nuen, botatzen dio nahi hautzak, urari, bota eman dizkiote, hautzak, botatzen dizkiote. Ostra, batzutan, sapore fuertiagoa izaten dela, euria inbadu, gizu sekinago etortzen da, orduan gehiago bota behar izaten zaio, eta ez da izerda. Eta batzutan nabaritzen zaiola pila bat. Baina, gure hobe behar ez danez, hautzak botatzeko neurri. Igertzen da, uran kalitatea pila bat, uran kalitatea eta saporia pila bat adatzen da, auzo, herri, eta herrialde, eta hor adibide die, pila bat, garagarduak itxetxustenak, edo kafeak eta itxetxustenak, kafea azkenian ez da atabatzen berdin, ur bigunakin, hau da, inbeste minerales ditxunakin, edo ur gogorrakin. Garagarduakin berdinak gertatzen da, adibidez esaten da, hau Dublinen, hau garagardo baltza itxendaben lekuan, hor bertako urakin ataratzen dela garagardorik onena. Ez dakitan azkenian mito erromantiko bat edo benetan izango dena, baina, sensibilidadia daukan jendiak esaten dau, igartzen dauela. Flandrian hor izan ginenean da, Belgikan da, oso garrantzitsua zen, ze ur erabiltzen zen, eta hori, zala, garagardoen sekretua, zala, erabiltzen zen urak, eta hori azpimarratu zikuten pila bat aldiz, eta holan ur horiek ze garrantzi zeukaten, eta ez dakit nungo bate ekartzen zibuela, ez dakit ura, ez dakit nundik odi batzuetatik, ez dakit zenbat kilometrotatik ekartzen zutela, beraien garagardo egiteko, eta arrazoi pixkat, ez dakit marketinga dan, baina izango du, seguruenik horrek, nik uste dut izango duela. Nik uste eragina izango dauela, eta guk hemen txorienen lasai, zehauka, Euskal Herriko urik onena, Miramonekua.
eta horrekin atalatzen dira tripaki goxo-goxoak. Ez ala? Bai, hombre, honena. Botellan sartzen hasiko gara hemen da, saltzen hasiko gara hemen dikanpora hemengo gura. Bueno, hau da lortu nahi genuen nasketa hau, Gero hemen, pintza batzuk dauzkat, gero saltzau birrindu inbar dugu. Orduan, alditugun hasiak denak ez, arrantzatu ingo ditut gero. Zeia, bereien funtzioa indute, hau da, eman diote zaporea. Oin utziko dugu, hau, 20 minutu zeromen tomate saltza pixkanaka egiten, eta gero, botako diogu, hemen espezia nasketa, gero jogurra botako diogu, eta hau birrindu ingo dugu. Eta hau izango da, gero, lodieraren arabera jolasten jungo gara, ikusiko du tripakien ur pixka botako diedan eroez, agian fuerte geratuko da, nik horregatik hemen, espada salda daukat. Orduan, utzi guzue, aurrena, hauek, esan dagoa, 40 minutu egon behar diren hemen, tutua gora dutela dantzan, eta saltza egiten, laizter retorriko. Nik hemen maziz loreak patristitutu argitzen pakiz. Osea, potoloena bai, hemen kanela, gehiu honek... Igual desegin ingo zieno. Ba, ez dakit, egongo di, hemen hiltzeak bestitut aurkitzen, hiltzeak beltza di, egon beharko di hemen dik, Aurkitzen baitxu, gero uste da, dana birrindu. Dana birrindu ingo da, eta egia da, zapore potenteagoa izango duela. Baina, bueno, kontua da, hemen txarrapatu gaitu ezola. Bitu, hiltze bat harrapatuko dut. Lanean eta tripakiak hor dauzkat, ur pixkat gorde dut, eta oin esan dakoa. Hemen da, espezie ezberdinen koiadakada bat eta erdi botako dio. Gero, jogurra, beste 2 koiadakada. Bakizue, Indian eta asko hiltzatuta daukagula, koko esnea erabiltzen dela, baina koko esnea bakarrik hegoaldian erabiltzen da, zean, tropikalagoa da, eta bauki koko zuaitzak, baina herrialde osoan erabiltzen da hori jogurra edo esnea. Azkenean behi pila bat dituzte, gehiago erabiltzen dago esnea eta jogurra kokoa baino. Horretik, hemen badago zein ja, kurri hori dana kokoarekin bai ero bai, kokoarekin dago bat, koko eraman behar duela bai ero bai. Izenak egin esan, neko aldrebesa dira, baina honek kolorea ikusi dizu zein hartu digun, oingo duana hemen, beti eltze, estuago batean, hobeto birrinduko dugu, eta tripakiak hemen jarriko ditut, eta saltza gainetik botako diot. Hemen aukera dago, berez nik aurrezeta hartu duana, da, egiten dute oiaskoa kurriera. Eta oiaskoa gero egiten dute hau garbituta, hemen salteatu egiten dute honekin pixka bat. Hau da, baratxuri eta jengibre honekin salteatu egiten dute. Baina hori, aukeran usten dizuet, nik hemen ez dio botako, zen uste duen ikua daukala, bai botako ditu dela hemen, gure tripakiak, egozita, eta gero ikusiko dut orko ura erabiliko dudan, ero salda. Aber, zegoen ze potentzia daukan. Igual salda hobe. Bai, ze, nahiko potentzia daukau espezien artean, astu jatzun espezien artean. Bueno, eta zuek badakitzue nahieran beti daukatzuela txorieneko programak eskura, eta kurriak enditxugula zenbat, alagibolak, oiaskua, barrengorrixak, ontxe tripakixak, enditxugu barazkiak, enditxugu kurriak Tailandiar erara, enditxugu kurriak Indiako tradizional erara, gero gure bihurrikerixak bebai. Beraz, errezetak, pila bat dituzue. Bai. Ez duguna inoiz erabili edo, ez dakit, edo bai, kurria posteten baten? Nik uste dut... I don't know! Uste dut esnegain arrotu bat egin gauela behintzat garan masalakin edo olako zehose batekin, ez da? Badaki jengibrearekin txantillea bai egin dudala. Zuk egin zinuen, baina nik uste dut garan masala nik botan otzala apurtxo bat bai. Bueno, egin gau, eta espadugu egin, egin gau bai. Hori da, egin gau. Baize, a ber, egi esan, seguru badaudela, hainbat eta hainbat errezeta, egolako. Sigur. Daneti dago gaur egun, nik esango nuke ia daneti dagoela, eta batzuk hori, bihurrikeri moduan ero jartzen dituztenak ere, badaude. Orduan, gaur egun, hori dauka ona, sareak, liburuak eta oso ondo den, nire esan oso liburu maitalean ez, baina zerbait ezberdina arraroa egiteko eta azkarra zer da, sartzezate sarean eta hor interneten badauzkazue 10.000 errezeta mundu guztikoak eta era mota osagai danetakoa. Piper beltz pixka bat, gatzean ze moduz dagoen probatuko dut,
dena hori askotan esaten dute, baina zenbat oitxura da gatza badauka, bai, bota diot. Bai, oso ondo, bota diot. Probatu duzu? Ez, baina bota diot. Maira atara baino lehenago, zerbait beti mesedez koiara bat hartu, probatu gatz puntua zein dan, eta ondo badago, listo. Gero, kurriko gauza guztiak oso saltza beldurgabe izateko ze gustatu itxezai, hau ikustitzen. Bai. Gustatu itxezai. Orduan, bota saltza izateko, Eta gero, arroz batekin olan, saltza, bueno, ez da asko sobratzen, ze normalien ogixa egoten dago aldamenean, baina hau asko itzen daue indian arrozakin holan lagundu. Orduan egisa da arroza holan saltzakin, geratzen dela, bikaina sobra bitxen bagatzu saltza purtxo bat, hori, urrengo egunerako gorde, arroza purtxo batekin zerbitzatu, eta itxe duzuela oi asko pabar batzuko lan buelta eta buelta, horrekin, perfecto. Eta bai lagunok join telebista jarri dizuna. Tripakiak dira, bai. Eta ez da holako, ez da tomate saltza piper, tomate horiekin indako tomate bat. Ez kurri erara indugu, ez dio botako potentzia hori, Honek berez, behar dugu, gizolako gauza beti, 10 bat minutu irakiten plo-plo, ordu erdi usten badugu, eta urrengo egunean, hobeto daude beti, holako gauzak, saltza kontuak, urrengo egunean, hobea. Baina guk, denporek eta pazientzirik ez daukagunez, Biteli, ointxia, bertan? Listo, plater sakontxo bat igual. Bai, pero... Hemen oan kontrastia itxeko? Beltzian, igual. Ikusiko da ondo, ez? Ondo ikusiko da, bai. Ez da nik esatearren, Biteli, baina... Batetxe japoniar horretakoa hobetu indut. Bai, hobetu indozu? Pikante puntutxua dauko, ari falta zitzaion, pikante hola... Pasau ikostazu, jatetxe horren elbidia eta nik holan bisa konparau da, esan jotzen. Bai, zauztan, zein zan, baina denaz gogoratzen. Egia esan, baina hori, gaur egun gero eta jatetxe gehiago egiten dute, hartu eta aukera eman, utzean ontziratuta bertako jakiak eta saltzeko, eta holan batzutan sobera izate dutena, bigarren irtela. Lagunak hemen dauzkezu, tripakiak kurriera. Teli. Sardexka eta labana. Eskerrazo. Sardexka eta labana niretzako bebai. Bota. Eta, ia ba. Nesai, tripakien. Kurria da, Bueno, bai, gero bai. Egisa da kurria etortzen dela, geixau, eta ez dela hain potentia. Ez, pentsatu duzu igual, hainbeste espezia bota dutzagula, eta, venga, holako apurtxo bat eta jengibria eta gero, baina benetan daura fina oso goxua. Eskerrik oso. Pikante puntuarekin, ez? Eta kolorea bakuzena daukan? Kuiana. Kurriarena. Ez, kalabazarena. Bai. Zuen prestatuko duzuna. Hori da. Eta ontsi gatoz, entzaladakin. Esan dakoa, eingo entzalada bat, zigorek esan daben bezala, entzaladanak, ez die tomatiakin eta tipulakin da letxugiakin, badauz, rukulakin, kalabazakin, sagarrakin, eta beste osagai batzukin, eta esan dakoa, sare sozialetan egin nauen, egisa da, arrakasta aukizabela, eta anak eskatu sustanez, gure taldekideak, ona hemen, entxalada kalabazana, aurrera. Kalabaza laukitan zatituko eta laberatuko 180 gradutara 45 minutu olixo aputxo batekin. Bitartean pinaziak txigortu ingo ditugu. Azkenik dana epel dauela errukula jarriko plater baten oinarrixan, kalabaza, sagarra, burrata, pinaziak eta onduko oliba, ospina eta gatzakin. Bai. Oso ondo. Hemen xaukatolan. Kalabaza zatia handi bat. Handia. Biteli. Bueno, dan, Etxe, eskanik ekarri izkizut errekorrak, gaur egun. Bai. Kalabaza munduan. Bueno, errekorran etzan sartuko, baina gurotesan, hau dena entzaladarako igual, ez dugula erabiliko, orduan, erdixa erabiltzen dugu entzaladarako, da beste erdixa, aldamenia lagungarri bezala, afaltzeko, beste entzalada batentzako, krema batentzako lan birritzeko, pate bat itxeko, danantzako. Zendi kalabaza ondixenak. Ez, Baltierra errazor tuterako merinadean, urtero egiten da, kalabaza erraldoien txapelketa. Hone. Bakizu zen batean dagoen errekorra. Ondixena? Ondixena.
bota zenbaki bat. Baina, ez dakit. Bigarren aldiz irabazi du Ruben Mendik eta bere rekorra pasatu indu berriro. 50 kilo. Venga, apurra goitxua. Geixau? Ostras, nek 60 pesatu ditut. 60 baino geixau? 1187 kiloko kalabasa bat. Hau da. 1000 tonelada bat? Nere kotxia pisatzen dauenan, pisu berdina kalabasa batek. Bai, eta kontua da, bigarrena zenbatera geratzen da. Hemen 3.000 euroko saria, bigarrenak 700 kilogramo bakarrik. Afizionatu bat. Erdiko, nik ez dakidanak hori mugitzeko eta lehenko eta traktorarekin, zintxakin helduko zuten, altzatu, baina horrei ze moten dutzea inbeste azteko ba? Tipoak antza lurra, ura garrantzitsua da, gero beti lur gehiago inguruan jartzen, mimatu iten dituela, bera esaten du, ni historia morratu garaiz. Baina kalabazak erdi martxan izan arte, enaiz eiza eta hor dauzkat pixkat utzita, gero bai. Gero ja, juten eiz eizera, baina hori onben da, berezako kalabazana, eta, azoka horretan egia da, beste berez, kalabaza erraldoien sariketa da, baina beste barazki handi batzuk ere badaude. Ingles batek irabazi zuen tomatea hundienara. Ia kilo bat eta erdiko tomatea. Gero, meloiak. Meloia normalen ikusten zu, euro eta pikua merke dao. 18 kiloko meloia. Hemezortzi euroko meloia. Etiketa jarri, baina hori ez da ezer. Sandia ere berdina da, baina sandia hartzen dozu presio honean, eskaintza sandia da. Hartzen dozu bat eta jartzen dozu eta 15 euro. Sandia handienak 88 kilo hartu ziren. Horrekin auzodanak jaten dago gosaltzeko? Gaina horrek. Auzodana dozu konbidatu ze, salantza hor dau. Horrek gauzak ero jangarrixa di, tonela bateko kalabazatekin, krema daukatzu, auzo osuan dako, urte osuan dako. Baina ez dakit. Animalindako ero izango dela gero erabiliko dutela, ez dakit, Hemen txe, kalabaza hau zigor. Honek 300 gramo baino zitxun, esatitxo honek. Hontxe jarriko olixuakin, gatza bai botako zau eta piperbeltza, eta hau labera joango da, hori, 45 minutu holan karamelizatutata egon arte. Hemen txe bai aldozue espeziaren bat gehitu, holan, lehenko tripakixekin, nahiko espaldin daukotzu, holan, espezia bat bai aldozue gehitu, eta hau gero, birrindu eta holako pure bat egin. Pure ezberdin. Labera, hori da. Horreiten dituzte txapelketa ezberdinak ero kalabaza beste mota batzuekin nola Halloweenen ero gau beltzean ibiltzen dien kalabaza mota horiek? Bai. Hoien handiena, gero ez dakit honek luzeak direnan handiena, eta, txapelketa ezberdinak, eta, antzai, egun interesgarri izaten da, eta polita dana jutekoa, orduan, interesa daukazue, hor, Balterrako kalabaza erraldoien txapelketa hor daukazue, eta errekularekin erreza daukazue, errekula edo zelaitan daukazue, etxian landatu alduzue, nik enekina, bakizu zein familikoa den errekula? Zein lehenguzua da? Asa. Bai? Asa familikoa da. Ez dauk ezer ikusirik gara? Ez, eta gaina errekulan propietatean artean antioxidatzaileak, digestiorako interesgarria den zerbait, zuntza eta dauka, egia da gaur egun, granelean ere saltzen dutela errukula, eta horako, garbituta aukera izaten duzu erosteko, eta jendeak erabiltzen du, baina nik beti izan da, hori landan egoten zan da, errukulako beti ezautu du, zelaian landan egoten zana. Nire gisa da, gustatzen gatela, egia da, daukala puntu bat olan kurruskaria, dauka pikante puntu bat bai, pikantia. Niri egia da, osto berdietatik dela geixen gustatzen gatena, igual igarriko zinuten, zetxorienen nik asko erabiltzen dute errokula. Bai. Baina bai pila gustatzen gate, eta holan entzalan dako da, pentsatak ematot ikutu bat. Gordinik ze jarriko momentu zerrukula, eta sagarra bai. Ze bada holan ez, udazkeneko entzalada batek, ez, bai, sagarra eta kalabaza erungi dago, beraz. Hemen txeingu da hori. Danabe, sagar danabe, ez pau erabiltzen entzaladan dako, gero jogurran dako, postrian jogurran dako. Sobratu zailen hor kurri egiteko jogur pixat, bai, bitxu. Gaur bai, dan aprobetxeko dugula. Eta bitxartian, hemen txegabiz, pinazi batzuk nik olixuakin jarri dut normalian lehorrean behin leike, baina, olixuak mototza beste ikutu bat. Beraz, hemen txeingo itxugu, danak ez da itxezela jauzi, baina eingo itxugu, txigortu bat emon. Oso ondo. Eta hau,
ez dezagun inun astu. Zer nik enekiena, baki hor, hoteletan da badago, ez? Objektu galduen da gela bat egoten da. Nik enekiena herrietan eta egoten dela toki bat, bueno, hori udaltzaina izango da normalean, ez? Gehien bat olan objektu galduena. Bueno, ekarri zut, gauzatzu bitxiak aurkitu izan dituztela olako tokitan. Aha. Mila bertzirudun dela bete batean, gizaki garezur bat aurkitu zuten. Gizaki zer? Gizakiaren garezurra, burua garezurra, eta inor ez da joan eskatzera. Bueno, imaginatzen osegatik, ez? Bueno, euskalo, ez dakit norbait jaztuko zitzaion kalean, eta etzan bila jun. Baina batzui jaztu zitzaien bere familiartekoaren errautzak handik 10 urtetara pasazien. Benetan sabiz? Ez dakit, ospatzen egongo zien, edo tristurarekin da, errautzak nun utzi du gure familia, eta, bueno, handik 10 urtetara aurkitu zituzten, olako objektu galduen gelan, gero eskontza jantzi bat eta zapatak eskontzakoak. Bai. Horrek ere aurkitu horako objektu galduen toki batean zeuden, ez da eskontza esan izan berak nahi zuena, ero tartu eta bote ingo zituen eskongaiak ero. Beste bat dago, horako hanka ortopediko bat. Kontua da, nola juntzan etxera hori galdu zuenak. Igual beste bat dago zaben edo. Zarra geratuko jakon. Bat barrixa bat opoko zaben ondo zagoena eta ez dakizet, eta zango que guai, hau ipinikot, eta honeaz, kalian itxizaren bestia, eta holako gauza bitxiak, ero, badago, nola dira hauek, tasian Uberrekoak eta, horre be jartzen dute urtero, zerrenda bat zera gartzen dan beraien kotxeetan, eta hor dauzkazu armak aurkitu dituzela, kaiola. Armak? Arma, hola, posuntua. Baina kajatxoan zeuden, astu zizuenakan, kajatxo baten usti zizu. Imagina hau, zuzoia zela. Zure kotxia gidatzen, eta atzekuak hasten dagoela arma hori. Pare bat. Bikotia. Baina, bueno, kajan barruan zeuden, ez zangertan, bueno, tipua betiz guztu hartuko zuen, Patri. Kotxetik izten naz. Hartuko naben erratz bat, kaixola hori bota holan da, agur. Bueno, bai, labien daukau kalabaza, baina nik etxetia prestekarreo, berrogeita 5 minutuan hola geratu diko zen. Ikusten zuelan zelako testuria daukan, biguna, eta gainera hori karamelizatua. Hementxe kalabaza egosten badugu, azkenean ur pila bat hartzen dau, eta honek labian itzen dagoena da, deshidratatu, aputxo bat lehortu, eta bebai karamelizatu. Beraz, zaporia da bikaina. Eta hementxe ditugu osagai danak. Errukula, kalabaza, zagarra, burrata, zabaldu egin jot, ze burratakin, egingo golan koiadakada batzuk, burrata da bakitzue gazta hau etortzen dela mozzarella lantzera, baina barruan zabaltzen duzuenian, dauko olako puntu krematxu bat, estratxatela ditzen dana, eta dauzkau hor, pinaziak. Beraz. Platera muntatzea besterik ez dago. Later dotore bat. Eta, hola xe. Eta aukeran, errukula ez daukan antzat, letxuga osto batzu. Letxuga, edo zein osto berde, bai, gustatzen jakuna. Adibidez, errezetan bat egin jogula, Juan San Astian erabili gauen, zia zerbak, espinakak. Espinakakin, eta listo. Oso, ondo. Bagoitzak gustora. Bueno, hauek Uberrekoak aurkitu izan dituzte, gizaki horz batzuk, honek Neta, baina. Postitu bat dieta. Hori, egun hortan, hori galdu zituena, purea falduko zuen etxea, suposatzen dut. Ez igual gainera norbaitek eskatzekotan igual lotzan da dana, honek galdu da, baina ez eskatzi harren, ez? Bueno, gogoratu ez? Galdu zituen. Ez dakit. Eta, arrain baten burua. Patri, nor da arrain baten buruarekin? Nik hori ezagutze dut batean bat, Behin gure gidorilari izan Juleni eskatu notzan arraina, goratzen zara? Bai, sapua, eta ezurrak ekarri hau esan bakarri. Ezurrak ekarri zaben, eta autobusean ahaztu jako nor sapua 50 eurokua edo. Bai, aragia, Bai. Baina hori bi boltzatan banatuta ero zeukan, eta ekarri alzuen, nik esabe, Julen, ze, ostra. Batean batek esango zauen, agertu zala, bai? Bai, agertu zala, esan ziguten agertu zala. Hori ez zauen eramanelan objektu galdutara? Bueno, nire lagun bati, lengunean, kartera galdu zuen 200 eurokin, eta norbaitek hartu, eta 200 euroak, olakoetan normalean, kartera aurkituko, agertzen badaia, sorion zeuza dela. Barruan dagoena, normalean, ez da agertuko inoiz. Hartu, udaltza ingoti deitu zioten, kartera bat ekarri digute, zure deneia aurkitu, eta han, behitu eta 200 euro barruan da zazu. Oindi jende ona mundu ontan. Bai. Hor 50 euro hartu, gutxinez, zola pixat, ez da,
Propina, esto 200 euroak, ez? Baina 210, junzarela udaltzain gora, propinatxoa 210 euro ez da inbeste. Bueno, hortan batzutan bebai egoten da, jendiak esaten dagoela, behitu 200 euro horrek ikuste dituzu, eta zeinek entrago da, zigoriturritak. Behitu zigoriturritera joan da, bueno, igual 250 euro ez, baina, igual, loterixa dezimitxo bat edo. Tokatzen ez da, emoteko 210 niri bat. Bueno, hemen gatza, ospina, eta azkenik, botakotzau, oliba olio, hau extra virginia entzada handako. Eta... Sardexkarekin bakarrik, o laban ere behar duzu? Sardexkarekin jango nahan bakarrik. Bai. Beraz, gure kalabaza erre entzalada, prest. Hale ba, ia hartzen duzun, danetatik apurtxo bat. Zaile. Bueno, rukula sagarra nire okotor. Hale ba. Eta, ia. Rukula. Rukulan pikantea, gero sagarran gozoa. Gaztak ematen nien puntu krematxo, gero. Kuiaren gozoa baita. Una. Oso goxua. Oso goxua eta, bueno, ba... udazkeneko erresta bat. Bai. Gisa ditugunak dire, erresta tradizionalak. Bai. Beraz, hasta eskenetan, bakitzu, ze tokatzen dan. Zuek utzik ezein, eta etorri, hemen izango gara. Bat, beharte... Hor.